Bat, bi, bat, bi... Epa lagunok! Gimnasia egiten harrapatu nauzue. Aldatzera noa? Eta lastera ikusten dugu elkar. Orain bai, kaixo berriro! Zelan dara mazue egun hauek? Nik lehen ikusi duzuenez, kirola egiteko, irakurtzeko eta idazteko aprobetxatu ditut egun hauek. Beraz, oso ondo sentitzen naiz. Iratiren berri izan dut berriro. Nahi duzue historiarekin aurrera jarraitzea? Bai? Adi, noala! Hirugarren egunean, Iratik leihoan igaro zituen orduak. Zuhaitz zaharrari begira, baina ez zuen bizitarik jaso, ezta hotzik entzun ere. Ahotso txantxangorriak adi egoteko esan zidan pentsatu zuen. Eguna aurrera zigoan, eta isiltasuna zen nagusi kalean. Gerezi ondo zaharra han zegoen, lore zuriz apainduta. Iratik lore eder horiek pizkanaka gerezei bihurtuko zirela pentsatu zuen, eta etxetik ateratzean egunero behatuko zituela. Loreak fruitu bihurtzea naturaren pauso magikoa baita. Ikusi gabe ezin utzi daitekeen altxor txikia. Behin eguna igarota, iluna barra ere iritsi zen, eta Iratik oherako bidea hartu zuen etxita. Ez ahotsik, ez bizitarik. Ohean zegoela, baina, unu bat entzun zuen kanpotik. Leihoa ireki, eta bi begi handi ikusi zituen gerezi ondo zaharraren adarren igota. Urubia zen. Ongi etorri gaueko mundura, Irati. Urubia naiz, zuen ilunpeko zaindaria. Nik zaintzen ditut logareiko orduak, eta miatzen dut gauero gereziondo zaharraren erresuma txiki hau, naturak bizirik jarrai dezan zuen leihoen beste aldean. Adi egoten bazara, etxeko leihotik ikusiko duzu egunero naturaren sekretu txikiak. Ni, bitartean, kanpadorrean izango naiz gaua noiz iritsiko zain. Ondoren bertatik atera eta auzoko kaleetan barrena egan egiteko. Lagunok, zelan sentitzen zarete egun hauetan etxean sartuta? Hainbeste denbora lagunak ikusi gabe? Gaur, eguneroko bat egitera animatzen zaituztet. Baina ez edozein eguneroko. Emozioen egunerokoa hain zuzen ere. Nola sentitzen zarete? Niri asko laguntzen dit nire emozioak idaztea. Eta ez bakarrik nireak. Nire familiarenak ere. Gogoratu, oso garrantzitsua da emozioak kanporatzea eta gure familian konfiantza osoa izatea. Saiatu eta ikusiko duzu ze ondo sentitzen zaren. Bihar ere, elkar ikusiko dugu. Ez zaitez elkar ikusi gabe geratu. Baina orain... ahotsak berotu eta... karaokea! Bihar arte! Patintziren jokua da, eskuta ezazu eskua, bestela ikutzen bazaitu zalo